Legegintzaldian adibidez ez genuen inbestidura akordiorik lortu, baina gero legegintzaldi badator eta legegintzaldi horretan egin ditugun lorpenak asko izan dira. Nik mugikorrik inoiz ez, tolestu daitekenik, inoiz ez, smartphone berririk berritzeatik soilik. Orain, Euskaltelen bezero izateagatik estrenatu Samsung 5G tolesgarri hau, eta gero estrenatu mugikorra 2 urtean behin. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Ongi etorriak saiora, amatasunen inguruan hitz egiten dugun saioa. Mitoz betea dago haurdunaldia, eta erditzea. Zineman ikusi ditugun irudikapenetatik aratago gutxik ikusi dugu erditze bat. Xabel Aleman, emagina bazarena ere beste gauza askoren artean, baina ez dakit, agian, zuk nola aurkeztuko zenuke burua gaur hemen? Ni lehenik emakume, gero emagina, eta gero ama. Ze orden hortan izan naiz. Beti erranen dut eta espero dut inoiz ez atzentzia, orduentxe sentitu nitzelani ahaldundua emakume bezala. Izan zen, ere lehendabiziko pensamentua, bera sortuta behala, nik unekin badezaket, ahal izan dut, zen erditu hitza ongi jarria dago, sensazioa erdikatzen zareneko sensazioa izan zen, bizitzan edozein une gogorrarekin segureskira ahalko dut. Indartsu sentitu nintzen, indartsu. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Begoi errepidean, Santo Domingo eta Galbarrituako lotunen artean, Bilborako norabideko errei bat itziko da bihar asteartea, goizeko 9 eta arratsaldeko 5 bitartean. Eta behi ama errepidean, Gurutzetan, Bilborako norabideko eskuineko erreia itziko da urrien 25ean asteazkena, gaueko 10 eta goizeko 6 bitartean. Hala ere, gogoratu informazio gehiago uneoro bizkaia.eus atarian. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Israelek atzotik gutxienez 400 lagun hil ditu Gazan, gauean bonbardaketak izan dira Gaza osoan, Gazatarrei hegoalderuntz joateko eskatu die berriro Israelgo armadak iparraldean erasoak ugaritzeko. Bart, Rafako pasabidetik beste 14 kamioi sartu dira laguntza humanitarioarekin. Gabon guztioi 8:30 pasata iritsi zaigu albistegiari heltzeko unea. 2 aste bete ziren pasaden larunbatean Israelen eta Gazaren arteko gerra lehertu zenetik eta Palestinaren aldeko elkartasun oldeak gainezka egin zuen Donostian egin zuten manifestazio nazionalean. Milaka eta milaka herritarrek bete zituzten Donostiako kaleak. Lehen manifestariak Antiguako tuneletik atera eta ordubetera irten ziren azkenak handik. Gazako genozidioa eteteko eta Palestinaren kontrako okupazioa bukatzeko eskatu zuten. Denetariko herritarrek eskatu zuten genozidioa amaitzeko. Askotariko adin, genero gatorri eta ideologiak adierazi zioten elkartasuna Palestinari. Palestinar ugari ere bazeuden, baita realeko kamiseta zeramatenak ere. Izan ere, Anoeta estadioan Palestinako banderaz bete zuten manifestazioa hasi, baino lehen. Aurreko astean sortu zuten Gernika Palestina deialdi herritarra eta 5 egunean antolatu zuten atzoko manifestazio jendetsua. Foro sozialeko buruoi Agus Hernanek eta Zurine Rodriguez kazetariak hitz egin zuten antolatzaile guztien izenean tuneletik irten eta berehala. Palestinako egoera latza azpimarratu eta genozidio baten aurrean gaudela esan zuten. Horren bestez, genozidio hau etetea ezinbestekoa dela oihu egin zuten
pasabide humanitarioak ireki behar direla, Palestinaren kontrako okupazioa bukatu behar dela eta bakea lortzea exigitzearekin batera. Palestinari eginiko elkartasunaz gabiltzala, joan den ostiralean Granadaren kontrako partidan Espainiako poliziaren aginduz Palestinako banderak sartzeko debekua gauzatzen saiatu zen Sadar futbol zelaiko segurtasuna. Asko ziren debeku horren aurrean ikurrarekin armaietara sartu ziren zaleak. Euskararen auzia mahaigaineratuz azken aldian epaitegietatik datozen sententziak salatu ditu Euskalgintzaren Kontseiluak. Diotenez, agerian geratu dira Euskararen auzian gutxiengo batek beren irizpideak inpostatzen dizkiola gehiengoari. Zoritxarrez kontrako norantzan datoz azken aldian epaitegietatik jasotako sententziak. Gero eta argiago geratzen ari baita, kasuan kasuko ebazpenetatik haragoko joera bat dela oldarraldi judizial bat. Are, Euskararen normalizazio prozesua trabatu eta egindako bidean atzera pausoak eragiteko olatu erreakzionario atzerakoi eta euskarafoboa. Hartutako erabakiak bertan bera uzten dituzte tribunalek eta iruditzen zaigu hori azken batean nazio gisa garen horri uko egiten diola eta hori ez dela onargarria. Horregatik uste dugu iritsi dela momentua gehiengo horiek ere artikulatzekoa. 2019an onartutako dekretuak Euskadiko toki erakundei buruzko legea garatzen du eta 2016ko lege hau adostasun zabalarekin onartu zen legebiltzarrean. Hizkuntzen kudeaketari dagokion aplikazioak ez du inolako arazorik sortu udalerrietan. Herritar guztien hizkuntza eskubideak errespetatzen dituelako. Epaia ez da behin betikoa, ez gaude konforme esaten duenarekin eta errekurtsoa aurkeztuko du. Kezkagarria da pentsatzea gaztelania eta euskara maila berean daudela. Kezkagarria da euskarak ez duela babes berezirik behar pentsatzea. Hezkuntza legeari dagokionez, legea euskalduntzeko berme izan dadin, arduraz jokatzeko deia egin die Kontseiluak alderdiei. Arduraz jokatzeko eskatzen diegu alderdi politikoei. Eta iraganeko hizkuntza ereduak atzera utzita hel diezaiotela etorkizunari. Hezkuntza legea datozen belaunaldiak euskalduntzeko berme eta giltza izan dadin behar diren eduki eta zehaztasunekin hornituz. Eta tokatzen dena da rigorezko eztabaida bat egitea, bai teknikoki ikuspegi pedagogiko argiak jartzea. Esatea zertan oinarritzen garen, gauzak esatu ditugunean. Eta ondo argudiatzea ikuspegi pedagogiko eta baita ere ikuspegi juridikotik. Hezkuntza lege berriaren ekarpena estrategikoa izango da. Lehen aldiz ikuspegi integrala duen lege bat izango dugu sistema osoa arautuko duena. Hau lortzeko hezkuntza hitzarmenaren prozesua eredugarria izan da. Denbora luzez hitz egin, eztabaidatu eta adostasunak lortu ditugu hezkuntza hobe baten alde. Hori da lehen etsi behar dugun helburua. Kontseiluak datorren azaroaren 4ean Bilbon egingo duen mobilizaziora ere atxikituko dira gazteak. Hau jakinarazteko asmoz, gazte euskaltzaleen sareak agerraldea egin du gaur Bilbon Justizia Jauregiaren aurrean.
Gazteek iragarri dute euren blokea eratuko dutela euskararen kontrako oldarria salatzeko manifestazioan. Diotenez, bada ordua, euskal hiztunoi dagozkigun eskubideak bermatu eta gure hizkuntzan askatasunez jarduteko. Euskaldunok erasoaldi izugarria ari gara jasaten. Oldarraldi judiziala izan da ofentsiba honen azken adierazle garbiena. Baina Euskaldunon aurkako oldarraldi judiziala izateaz gain, politikoa, soziala eta ideologikoa ere bada. Toki batzuetan oraindik eta larriagoa da egoera. Nafarroa eta iparraldean kasu. Nafarroako zonifikazioa euskara herritarrongandik urruntzeeko helburua du. Gure belaunaldiarentzat sinestezina da oraindik jaio garen tokian jaiotzeagatik Nafarroa hirutan zatituta ikustea. Urteak aurrera doaz, baina hemen gauza batzuek estankatuta jarraitzen dute. Aurrera egiteko ezintasun hori guretzat atzera joatea da. Eta orain aurrera egiteko garaia da. Hainbat dire oldarraldiaren eragin eta eragileak. Alde batetik komunikabide batzuek geroz eta lotza eta disimulu txikiagoarekin auspotzen duten gezurra daukagu. Euskaldunok privilegiatu eta inposatzaile modura saltzen gaituen errelatu tranpatia. Euskal herritarrak euskaratik urruntzeko asmoz. Baina euskara gizarte kohesiorako tresna da, belaunaldi berriak ahalduntzeko tresna da, jendartea herri honen komunitatera lotzeko tresna da. Tresna baliotzu eta erabilgarria alegia. Sarritan esan izan dugu, euskara ez dela berez aurrera joango, aurrera eraman behar dugula guk guztiok. Gazteekin jarraiki, Xuti Gazte mugimendua gazte eguna egingo du abenduaren 2an. Orainetik geroa eraikitzeko nahigetik egin dute Azparnerako deialdia. Mugimendu abertzalea birfundatzen ari den une untan, gazteok ere horren parte izan nahi dugu. Badakigu, gazte hainitz sektore ezberdinetan engaiatuak direla, herri eta eskualdeetan, eta gazte egunak horiek guztientzako elkargune izan nahiko luke. Abenduaren 2an, gazte ezkertiak eta abertzaleen topaleku bilakatuko dugu Azparne. Orainetik geroa eraikitzeko momentua da. Gazteok gira, mugimendu abertzalearen oraina eta etorkizuna, eta gaur egungo borrokek eraikiko dute etorkizuneko Euskal Herria. Egun osoko egitaraua izanen dugu, goizean 2 main inguru, urrats feminista eta gazteak Euskal Herria eraikitzera, sektore ezberdinetako gazte lekukoekin. Ondotik poteo bat izanen da Bazkaria eta gauean Mendealan kontzertuak, Olaia Intziarte, Odei, Gozategi eta Zea Maiz eta DJ batekin bukatuko da Teatxolan. Gaurtik goiti sarrerak erosten alko dituzue eta egunean berean lan egiteko txandetan izena eman. Gazte egun hori antolatzeko denen laguntza beharko dugu, beraz adi egon, sare sozialetan banatuko diren informazioai eta zuen herrietan eginen diren deialdiei. Orainetik geroa eraikitzeko, abenduaren 2an denak Azparnera! Behin lerroburuak amaituta iritsi da albistei heltzeko gunea. Ekonomiari begira Eusko Jaurlaritzak geroz eta kritikoago dabil sektore publikoko grebarekin. Alor publikoan grebara deitu dute asteazkenerako eta mobilizazio gehiago ere egingo dira aurrerantzean. Alor publikoko grebaren atarian, Jaurlaritzako hainbat ordezkari deialdiaren eta sindikatuen aurka azaldu dira beste behin. Inigo Urkulluk, Bingen Zupiriak eta Olatz Garamendik esan dute sindikatuek egindako analiziak ez duela bat egiten errealitatearekin. Eusko Jaurlaritzako lehendakari Inigo Urkulluk horien aurkako gutun gogorra idatzi du Notizias taldeko egunkarietan. Jartzen dieten bakoitzean, gizartearen parte batek entzun nahi duena esaten duela dio, zerbitzu publikoak gain behera doazela, sektore publikoko langileen lanbaldintzak okerrera doazela, eta zerbitzu publikoen privatizazioak etengabeak direla batera. Sindikatuei erreparatuz esan du populismoek ez dutela datu objektiborik ematen eta ez dituztela aipatzen informazioen iturriak. Bide beretik, sindikatuen jarrera hori oso arriskutsua dela nabarmendu du. Sindikatuak aipatuta, Igor Eizagirre, Elako Zerbitzu Publikoen arduraduna elkarrizketatu dugu gaur gurean. Sindikatuaren nahiak zeintzuk diren azaldu dizkigu. Adi. Dagoen egoerari inguruan diagnostikoa konpartitzeko eta hortik aurrera 2 eskaera zehatz zuzentzeko. Bat,
gaur Madrilen dagoen beto eskubide hori altxatzeko, hau da, gaurko aritmetika politika ikusita gure alderdiak badaukate paper bat jokatu behar dutela Madrilen, hor dago investidura eta hor daude aurrekontuak, eta gu nahi dugu, esaten diogu eta eskatu diogu, alderdi politikoei, nahi dugula zerbitzu publikoan egoera aldatzeko, hemen erabakitzea zerbitzu publikoak. Hemen erabakitzea enplegua, hemen erabakitzea soldata eta lan baldintzak. Eta, gaur gaurkoz, egon gara Elkarrekin Podemosekin eta EH Bildukin. Eta oraingotik ez digut erantzun, ez EAJak, ez PSOek eta PPek ez digu erantzun. Aldiz, Iñigo Urkullu lehendakariak sindikatuen jarrera hori oso arriskutsua dela esan du. Algunos se enorgullecen. Desgraciadamente, también encontramos otro tipo de liderazgos. Algunos se enorgullecen de que Euskadi sea líder en huelgas y manifestaciones. Ya está bien de generar malestar en la sociedad. Ya está bien de crear un malestar artificial que a nadie beneficia. Euskararen albisteetara itzuliz, pasa den ostiralean Euskal Konfederazioak agerraldia egin zuen Baionan. Euskararen erakunde publikoa osatzen duten 4 partaideei eskatzeko proposa dezatela Euskararen geroa segurtatuko duen hizkuntza politika bat. Euskararen bizirautea segurtatzeko 2050ean Euskaldunen kopurua 130 izan dadin nola egin galdetu dute. Euskararen biziberritzea, olako helbururik ez bada finkatzen. Gaur egun bezala segitzen baldin badugu aldiz, eta horrek gaitu asko kezkatzen, Euskara desagertuko da 2050ean. Gauzak argi eta garbi erraiteko. Beraz, gaur egun galdetzen duguna da, gidaritza hartzen duen lehendakari berri horri, biogune bat hartzea Euskarak etorkizun bat izan dezak. Il faut être ambitieux, oui, on sait qu'on a du travail à faire, on sait qu'il faut augmenter cette proportion. Hizkuntza politika publikoa ausartak finkatuz eta sinergian lan eginez Euskalgintzako aktorekin, Euskarari etorkizun bat emaitea posible dela. Sare herritarrak eta politika gizarte eta kultura arloko dozenaka aurpegi ezagunek Euskal presoen afera konpontzeko beharra adierazi zuten atzo Gernikan, manifestu baten bitartez. Konponbidearen eta elkarbizitzaren ateak parez pare zabaldu nahi eta behar ditugula diote. Konponbiderako giltza kanpaina abiatu dute horrela eta urtarrilaren 13an Bilbo mobilizatzeko deia egin dute. Bete ditzagun kaleak giltzaz konponbidearen mesedetan adierazi zuen Begoatxa sareko eledunak. Giltza, sarraila, zuloa, atea, zabaldu, sarratu. Giltzak ireki eta isteko balio digu. Etxea, kotxea, kutxa, giltzarrapoa, kaiola, espetxea. Preziatu duguna giltzapean gordetzen dugu. Dirua, bitxiak, paperak, sekretuak, oroitzapenak, nostalgiak. Sarratu, iraganeko minak, gorrotoak eta violentziak atzean usteko. Inorien sufrimendua ahaztu edo gutxietzi gabe, baina bai, iraganari begiratu ahal izateko, orain aldirako eta etorkizunerako irakaskuntza giza. Akatzetatik ikasiz ez errepikatzeko, norgehiagokak giltzapetu eta iraganean ainguratzen gaituzten lehiak izteko. Zabaldu konponbideari ateak irekitzeko. Adierazi nahi dugu prest gaudela konponbiderako, elkarbizitzarako, biktima guztien minen errespeturako eta presoen etxerako bidean ateak irekiko dituzten giltzak gure eskuetan hartzeko. Legaruntak dion bidetik, hamarkadetan zehar aplikatzen ari zaizkien salbuespenak betiko baztertuz.
Auziei jarraituz gaur hasiko da, app batean hitzordua egin ostean, ustez gizon bat hiltze saiatu zen gizonaren aurkako epaiketa. Gertaeraren aurrean, Bilboko gizon homosexualen hilketen inguruko utzikeria instituzionala salatu du Euskal Herriko gay eta lesbianen askapen mugimenduak. Mugimenduko kideek elkarretaratzea egin dute Bilbon epaitegiaren aurrean markatu. Hasi zirenean jakiten hori gizonak zirela erailketa sufritu zutenak edo hilketa, instituzioek erakundeek ez zuten ezer egin. Orduan hori abandoniri sufritu dugu. Euskal Herriko herrietara begira jarriz, Hernani burujabe jardunaldiak antolatu dituzte Hernanin. Herri proiektuak egungo eredu sozioekonomikoa kapitalistaren aurrean alternatiba bat eraikitzeko xedea du. Burujabetzen inguruko jardunaldiak antolatu dituzte Hernanin, udalbiltzak, Hernaniko udalak eta Hernani burujabeek elkarlanean. Udalgintzako proiektu eraldatzaileak izan dituzte izpide. Bada 2 urte guk Hernani burujabe egitasmoa martxan jarri genuna, oinarrian tokiko garapen jasangarriaz dihardun herri egitasmo bat da, eta burujabetza klabetan diharduna, ez? Esan bezala, guain urrian 2 urte bete dira Hernani burujabe egitasmoa agenda aurrean aurkeztu genunetik, eta bai data esanguratsua iruditzen zitzaigun eta pauso bat eman genuen burujabetzen inguruko hausnarketa, elkar konpartitze eta kontzientziazio lan bat egiteko, ez? Eta bide horretan, udalbiltzarekin batea, erabaki izan jardunaldi hauek antolatzeko hemen Hernanin. Burujabetza sektorialekin herritarren beharrak, oinarrizko beharrenak bertatik erantzutea da, ez? Pandemiak ageriagoan utzi bazun ere aspalditik dator krisi kapitalista bat martxan. Pandemiak areagotu baino igual errazago ikusarazi zigun hori, egoera zatzak bagenitun herrietan oinarrizko beharrei sistema kapitalista horrek etziela erantzunik ematen, eta modu komunitarioan lan eginda erantzuna ematen zitzaiela, ez? Burujabetzako idu, eta klabe honetan lan egitako idu, ez? Bertako eragileekin batea, bertako herritarrek diseinatu edo planifikatu dituzten planak aurrera eramatea, ez? Herritarrek beraiek izatea zer dan behar dutena erabakiko dutenak, eta horiei erantzuna nola emango dieten. Eta erakunde publikoak, kasu honetan udalak, herriko eragileen batean lankidetza nahitzea behar horiei erantzuna emateko. Ni herritar taldeko partaide naiz, Hernani burujabeen barrun dagoen beste 3 erpinetako bat, herritarren erpinetakoa. Aipatu du ezta, Hernaniko alkateak, Hernani burujabeen helburua dela herritarren beharrak asetzea, ezta? Baina, gure ustez eta bai proiektuan ustez, herritarren beharrak ezin goitugu asetu egitan herritarrak ez badia erabaki horien parte, eta ez baute erabaki horietan ez badaude aldunduak erabaki horiek hartzeko garaien. Orduan gure helburua da herritar taldetikan, patetikan, Hernani burujabe osotasun batian azaltzea herria ere herrigintzan bidez proiektu honen parte izatea, eta erabakigunetan zentroa izatea herritarrak. Aldi berian, herritar taldean helburua da bai, bermatzea Hernani burujabeen baitan txertatu dauden zehar lerroak proiektu edo ekimen ekonomiko desberdinetan betetzen diala bermatzea, eta esan bezala, ekimen ekonomiko horiek egitan herritarren beharrak asetuko dituztela bermatzea. Egamarra da, udalbiltzaren adar nagusietako bat burujabetzak diela. Azkenean, bai toki garapenerako eta nazio ikuspegitik funtsezkoa baita Euskal Herria burujabetza tresnez hornitzea. Udalbiltza partzuago bada, udalez osatua, eta udalbiltzak proiektu eraldatzaileak sustatu eta lagundu nahi ditu. Hau da, udalek bidean dituzten oztopo eta trabai laguntza bat, irten bide bat, zirrikituak atxemaitea, aurkitzea, laguntzea bide horretan, eta esperientziak biderkatzea, ez bakarrik udal mailan, baina baita ere nazio mailan. Orduan egiten diren proiektu horiek bildu, hausnartu, gogoetatu, eta Euskal Herri mailako proiektuak
bultzatu, sustatu eta eraiki. Gaur bezalako jardunaldiak bide horretan segitzeko laguntzen dute. Bai esperientzak biltzeko, baita batez ere Hernani bide horretan adibide bezala hartzen aldelako, eta bihar batez ere lan saioetan esperientzia desberdinak biltzeko eta aztertzeko denen artean Euskal Herri mailan eginako lirateken proiektu horiek. Herriekin jarraituz, Leioaren 497. urteurrena ospatzeko diseinatutako kultur aisialdiko proposamenetan parte hartzeko gonbita egin die udalak herritarrei. Iban García Rodríguez, Leioako alkatea Estibaliz Bilbao Kultura Zinegotziarekin eta Alberto García Kultur Koordinatzailearekin batera programatutako proposamenak aurkezten aritu dira komunikabideen aurrean. Aurkezpenaren zati gisa eta programaren aurrerapen gisa Gran Mantelen ilusionistak magia emanaldi txiki bat ere egin dute. Aurten, 487 urte beteko ditugu, eta jai, kultura eta aisialdiko programazioa prestatu dugu. Pertsona guztiei zuzenduta, familiei, kuadrilei, txikiei eta baita etxeko helduenei ere. Leioako hainbat espazio eta kaleetan gozatu ahal izango den programazio izango dugu. Gure helburua, jai giro hau, ospakizun giro hau, Leioako txoko guztietara iristea izango da. Alkateak auzotar guztiei idei egin die kalera atera daitezen parte har dezaten eta gozatu dezaten aurten ekarritako proposamen berriekin. Maria Pilar Cisneros, Maritz Urdangarin, Carmen Sekeros erreferentziazko 3 emakume izan dira, eta eskerrak eman nahi dizkiegu haien ausardiagatik eta konpromisoagatik. Estereotipo eta kristalesko sabai asko apurtu zituzten bere garaian. Beste emakume politiko askorentzako eredu bihurtuz. Aurten Leioako demokraziako lehen emakumei aipamen berezia egingo zaie, batik bat estereotipo eta kristalesko sabai asko hautsi zituztelako eta hainbat emakume politikarentzat aitzindari bihurtu direlako. Gazteiz Hobetuz programaren 4. ediziorako proposamenak aurkezteko epea hasi da. Herritarrek hiria hobetzeko dituzten proposamenak biltzea du xede. Martxan da Gazteiz Hobetuz programaren 4. edizioa. Aurrekoetan bezala, Gasteizko bizilagunek hiria hobetzeko proposamenak aurkezteko aukera izango dute urriaren 23 eta azaroaren 26 bitartean. Otsailean aukeratutako proiektuen zerrenda aurkeztuko da eta horien artean bozkatuenak aurrera eramango dira 2024 eta 2025ean. Pertsona orok izango du proposamen bat aurkezteko aukera, bere izenean edo talde baten parte bezala. Proiektu bakoitzeko gehienezko aurrekontua 300.000 eurokoa izan beharko da. Udalak osotara 3 milioi euro bideratuko ditu Gazteiz Hobetuz programarekin aukeratutako proiektuak burutzeko. Aurrekontu orokorretik 200.000 euro hobetuz txiki eta beste 200.000 hobetuz gazte programetara bideratuko dira. Aurrek eta gazteek proposatutako proiektuetara hain zuzen. Gazteiz Hobetuz programa garrantzi eta balio handia du. Auzoa hobekien ezagutzen dutenak bertan bizi edo lan egiten duten pertsonak dira. Horregatik, zuen proposamenak jaso eta praktikara eraman nahi ditugu. Parte hartzeko eta hiria kudeatzeko tresna hau aprobetxatzera animatzen dut arrakasta eredua delako. Hirian gertatzen denaren protagonista den herritartasuna nahi dugu. Auzo eta landa eremu bakoitzeko 2 proiektu burutu ahal izango dira gehienez. Hori bai, Zaramaga auzoko proposamenik ez dira hartuko. Bertan egingo diren hobekuntzak Zaramaga biziberritzeko planaren bidez bideratuko dira eta urriaren 27 eta 28an egingo diren partaidetza jardunaldietan hartuko dira proposamenak. Lerroburuetan aipatu bezala eta berriz mundura begira jarriz, mobilizazio jendetsua egin zen joan den larun batean, Donostian Gazako sarraskia gelditu eta konponbidea eskatzeko. Palestina aurrera eta hau ez da gerra bat genozidio bat da, oihuak nabarmendu dira mobilizazioan zehar eta milaka euskal herritarrek beren elkartasuna bidali dute Palestinara.
على عهدي على ديني على أرض تلاقيني أنا لأهلي أنا فديهم أنا دمي فلسطيني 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 أنا دمي فلسطيني فلسطيني أنا دمي فلسطيني. Gauzak horrela, Palestinako herriaren erresistentziaren aldeko manifestazio nazionalera deitu dute datorren larunbaterako Bilbon, gora Palestinar erresistentzia sionismoa genozida da lelopean. Deitzaileak Euskal Herriko hainbat eragile dira, baina zerrenda ez da momentuz jakitera eman. Bide beretik, Donostian egindako manifestazioa hitz egin dugu gaur goizean Zurine Rodriguez, Gernika Palestina ekimeneko kidearekin. Milaka herritarrek exigitu zuten Gazako sarrazkia gelditzea eta Palestinako gatazkari konponbidea ematea. Irudietan ikusi dugun bezala oso jendetsua izan zen manifestazio hori. Zu bertan egon zinen, konta iguzu Zurine, nola joan zen larunbateko manifestazioa? Nik uste oso, irudiak hitz egiten dute oso manifestazio jendetsua izan zen, eta nik esango nuke gainera mezu politikoz betetako manifestazio bat izan zala lehenengo eta behin, genozidioa edo zarraskia eteteko oihu bakarra egon zen Donostiko kaletan, bero ere egon ziren beste lelo eta lema batzuk. Eta bai esango nuke ere oso emozionalidade handiko manifestazioa izan zala, bertan ikusi genuelako bai amorrua, bai tristura, bai mina, bai impotentzia eta baita borrokatzeko grina, gurekin batera palestinar asko egon ziren eta benetan hunkigarria izan zen oso manifestazioa, eta Donostiko irudi hori, zeurenik danok ikusi dezuena, nik uste dut ere, pitxin bat izan bada ere, erreparaziorako lagungarria izan daitek ere palestinar komunidadeantzako. Aldarri nagusi argia, Israel egiten ari den sarrazkia genozidioa behingoz geldiarazteko Gazan eta nazioartetik ere ikustea hemen Euskal Herrian elkartasun mezu hori zabaldu nahi zela. Bai, Europako, nik esango nuke ia hiriburu guztietan ikusi ditugula manifestazioak eta bai, atrebitzen naiz esatera Euskal Herrian izan dela ia masiboena Kataluniarekin batera. Orduan nik uste Euskal Herriko jendarteak oso ondo ulertu dula plataformatik helarazi genien mezu hori, urgentziazko egoera batean, urgentziazko mobilizazio bat behar genuela, beti esaten dugu, aste batean prestatu genuen, antolatu genuen, aitortu behar dizuet erreza ez dela izan, eta oso gutxitan egin da horrelako Euskal Herrian, ni buruan daukat egunkariko manifestazioa eta ez bestetik, baina egin behar zan, Palestinako egoera oso latza da, eta gainera gogoratuko duzue manifestazioa baino lehenago manifestu bat atera genuela, eta nik uste batzukuk geneukala nahi bat, eta zala manifestazioa ea posible den zueten hori lortzea, ea posible den eskalada hori etetea, eta ikusitu duguna da justuki kontrakoa, eskalada gora eta gora doala, egunak pasa ala egoera latxagoa da, eta nik uste kezkan begiratzen degula Palestinako egoerara, orduan, bai, genozidioa etetea, da nik uste eskatzen genuen aldarririk importantena, bakea behar dula Palestinako herriak, baina ere, eta oso importantea, eskatzen genuen beste gauza bat da, Palestinaren
errealidadea errespetatzea, gogora dezagun Palestinako lurrak okupatuak daudela eta bere autodeterminazioko eskubidea baduela Palestinako herri bat delako, eta Euskal Herrian oso ondo dakigu, eta horregatik nik uste dut hori izan bere bigarren bidali nahi genuen bigarren mesua, eta esan dizuetan bezala emozio handiko manifestazioa izan zen, gauza asko gertatu ziren bide horretan, eta nik uste dut ere gaur ajearekin esnatu garela oraindik, aje emozionalarekin. Urgentziazko egoera batean, urgentziazko manifestaziora deitu zenuten, manifestazio nazionala egin zenuten, saldu duzun bezala ez da zurine, batetik sarrazkia behingoz gelditzea eskatzeko eta autodeterminazio eskubide hori exigitzeko ez da, eta gainera manifestazioek ez dute etenik izango, ez da, beste hainbat mobilizazio deitu dira hemen Euskal Herrian. Bai, eta nik uste hori positiboa dela oroar, Euskal Herriak ez da isilduko, eta hau ikusi dugu, zein aste osoan zehar Euskal Herriko hiriburu zein herri askotan manifestazioak deituak izan direla, positiboa da, manifestazio horietan ikusi duguna izan da morrua, tristura, grina, impunidade horren salaketa, eta bai uste genuen ezinbestekoa zela egun batean Euskal Herri osoa leku berdinean biltzea erakusteko batetik indar erakustaldi bat, baina bestetik ere elkar egoteko, Manifestazioak beti dakate, nik uste mobilizazioko eta borrokatzeko tresnak dira, baina baita ere pedagogia egiteko tresna lagungarriak izan daiteke, eta hemen ikusi duguna da Euskal Herriak argi eta garbi dakiela Palestinan zer gertatzen ari den, genozidio bat gertatzen ari dela, eta argi eta garbi esan nahi du genozidio horren kontra dagoela, manifestazioetan anistatzen handia zegoen, eta anistasun hori kudeatzea aitortu behar dizuegu, ez da bat ere erraza izan, bertan, nik uste lemarik, bateratuena genozidioarena zan, baina beste lemak ere bazeuden, eta bakoitzak bere esparrutik nahi zuen lema horiek mahai gainean jarri zituen, inkusi ditugu adibidez esate baterako, pinguosinen kontrako leloak, boikoten aldeko leloak eta hainbat, eta nik uste dut guztiak badakatela kabida, guztiak ezinbestekoak direla, baina oihu bakar eta unitario bat bai egon zen, eta hori da Palestina askatu, eta hori errepikatu behar dugu, hori batetik, eta importantea Israeldara begira jarri behar dugu interpelazioa, Netanyahu politika aldatu behar du, genozidia bat da, eta nik uste dut hori argi eta garbi esan behar dela bide batez, Pedro Sánchez atzo berarekin hitz egin zuen, eta, ez dakit genozida hitza erabilizionala baina, eskalada jeitzi behar da, ezinbestekoa da, bakea ezinbestekoa da palestinarrentzat. Palestinaren aldeko aldarriekin jarraituz, joan den ostiralean, Espainiako poliziaren aginduz, Palestinako banderak sartzeko debekua gauzatzen saiatu zen Sadar futbol zelaiko segurtasuna. Osasunako zalek bestalde Espainiako gobernuaren ordezkaritzaren debekuei aurre eginez, indargorri egon ohi den hego armailan Palestinako banderak erakutsi eta Palestina aurrera oihukatu zuten. Anoetan ere atera dituzte Palestinaren banderak bultzadaren armailan.
Behin kirolak aipatuta, ane Urkiri kazetariarekin izan gara gaur, emakumeen kirolaren ondik norako ezizketan. Beno, azteko, futbolean, emakumezkoen euskal derbia Lezaman ezta, eta Atletikek irabazi eta Errealak galdu du. 2-1 zehazki, konta iguzu? Bai, giro ezin hobi Lezaman, ze armail guztiak jendez betezian, 3.000 zale inguru, eta irakurri dudanez, zale batzuk ere kanpoan gelditzu egin behar izan zian. Azken urtetan ohitzutagoz estadioa handixetan jokatzea horrelako partidak, Samamez edo Anoetan, aurten hasiera baten Lezaman jokatu zen, eta zuk aipatu duzu bezala, Atletiken garaipena, Lezaman sekulako emaitzak lortzen, orain dio ez du galdu, eta Reala bestalde, kanpoan ezin irabazitza segitzen dugu, eta esan bezala, emozio handiko derbixak ala izaten dira, eta etxekoen garaipena kasu honetan, Reala irabazten hasi izan, hor ikusten dugu nahikari nahi aukera, eta aprobetxatzen eta esateko, txuri urdin oi asko elkartu ziala bere talde oiarekin, ze Atletiken nahiko txodoz, baitxa Realean ere, amaiur kasu, eta Reala hasi izan irabazten ere Izagirren gol honekin, atxeden aldire iristeko 3-4 minutu falta zirela, baina atxeden aldira iritsi aurretik, Atletikek erreakzionatu eta neazkonak egin zoan berdinketaren gola, eta atxeden aldiaren ostean, Atleti indartsuago itzuli izan, bere oldarraldi klasikoarekin, eta egiz esan da, Realak ezoan jakin Atletiken kualitate horri frenatzen, eta azkenean Jone Amezak egin zoan bigarren gola, eta Atletiken garaipena. Bi taldiak zailkapenean nahiko gertu doz, eta horrek ere emozio gehiago ipini zoan derbixan. Eta aipamen txiki bat, larumatean Eibarre jokatu zoala Villarrealen aurka, eta berdinketa egin zoala. Futbolean euskal derbia izan dugu, baita eskubaloian ere ez da, izan ere, eskubaloian euskal derbia izan da Donostian, beraberako 26, eta Betionako 22. Baina horrez gain, Bidasoa ere bolada honean dago, oraindik partidarik ez baitu galdu. Hori da, kasunetan Gipuzkoar eskubaloia posteko arrazoiekin, espero zan, beraberak esperientzia iso daka Betionak baino, Betionak iaz igo zen, iaz demoraldi txukun egin zoa, baina azkenean bigarren itzuli kaskar batek demoraldi gaziko zoa izatera eraman zoan, eta aurten egisa da Betionak ez dala zio ondo ez behintzat, iaz bezala, iaz hasiera sekulako egin zoan, eta Nafarrek oraindik denboraldian 7 partio jokatuta bigaraipen bakarrik lortu dugu, biak etxean, eta kostatzen ari zaio Atarrabiako taldeari denboraldi honetan elitera egokitzia, aldaketa asko ere izan ditu. Kasu honetan Lindi Txaptxete pivotea beraberara joan da, eta nik uste nabaritzen ari dela talde Nafarra iruindarraren utzune hori, eta esperotakoa esan egon ez usteko gazkan, beraberak irabazi egin zoan, lider mantentzeko, eta lider date beraberaz partida bat gehiago jokatuta daka, hain zuzen ere asteburu honetan jokatu behar deuena aurrerago jokatu zoan, eta irabazi egin zoan. Gijonen aurka, beraz, orezko mailako lidera da berabera, 14 punturekin, eta Betionak orain egongo zen jaitsiera fasea jokatzeko ekipo talde bat bezala, eta aipatu dezuzuk ere ondo, kasu honetan Bidasoak ere merezi duelako aipamena, partidarik ez du galdu, asteburu honetan nabari irabazi egin zion, gogoratu lehen jardunaldian Bartzelona bezalako talde indartsu txapelunen liga irabazteko egitako talde baten aurka meritu handizko berdinketa eskuratu zoala Bidasoak, eta berdinketa horrez gain, gainontzeko 6 partidak irabazi egin ditu, eta beraz, irundarrak bolada honean, eta gaina horrela jarraitzeko asmo danakin, aurten Europa ez dugu jokatuko, eta bintzat ligan zentratzea egokituko zaie, eta bintzat demostratzen doz, hor goian egoteko talde badala. Eta Saskioloian ere, ipain-emaina egin behar dugu, ezta? Izan ere, Lointek Gernikak egungo ligako txapeldun Valentziari irabazi baitio?
Bai, eta gaina aste hau oso komplikatu izan da Gernikarrentzat, ze Eurocup ere jokatu dugu Montpellieren aurka, hau ere Eurocup irabazteko hautagai sendoetako bat, eta irabaztetik gertu egon ziren, azken uneko hiruko batek saiestu zuen Gernikarren garaipena, eta pentsa dezan, azkenean astean zehar egindako esfortzu horren ondorioak somatuko zoala Gernikako taldeak, baina ez, Valentziari gaina ondo, sendotasunez irabazi zion, 84 eta gogoratu behar da, Valentzia dela egungo liga eta superkopako txapelduna, beraz, lehinte Gernika ere beste denboraldi batez demostratzen talde sendoa dela, orgoian egoteko talde badala, eta asteburu honetan, behintzat postasun bat eman dizue bere zalei. Eta bukatzeko, Ane, abian da cross denboraldia, ez da, konta iguzu? Bai, udazkenean izaten da sasoia cross denboraldiana, aste hontara indegu euri pixkat, baina ematen da ez gozela udazkerian, eta baina bai, cross denboraldia hasi da, Zornotzan lehiatu zen lehenengo lasterketa hori, 79. edizioa, eta irabazliak Ameba Etiopiarra eta Endi Kumana Burundiarra izan zian. Eta hemen aipatzekoa, jagoan astebururo egon goiala cross lasterketak, espero dugu pixkat basa gehiokin ere, lokatz gehiokin ere lehiatzia eta emozio gehiago jartzia, baina Zornotzako honek aipamen berezia, ze lehenengo aldiz, 79. edizioetan lehenengo aldiz, emakume eta gizonek distantzia berdina lehiatu deuelako, eta iruditzen zaten, nabarmentzekoa dela, ze niretzat, banak izan distantzia desberdinak egiten zeuela, baina postekoa da distantzia horiek berdintzia, eta behintzat 79 urteren ondoren, kasu honetan ere, parekotasun hori islatzea. Kulturara salto egin aurretik, zaintzaren inguruan, Oiartzungo udalak zaintzadi proiektua jarri du martxan. Oiartzungo udalak duela urtebete abiatu zuen zaintzadi proiektua, hautazkoa ez den bakardade egoeran dauden Oiartzungo helduen bizikalitatea hobetzeko zaintza sare publiko komunitarioaren bitartez. Zaintzadi proiektua martxan jarri genuen dula urte pasatxoia. Zaintzan inguruan hainbat buelta eman dizkiogu bai udal barruan eta herri mailan ebazeon kezka bat. Zaintza familiengan eroiden lan bat izan delako edo instituzioengan askotan, ez? Eta pixkat faltan botatzen, ez? Garai batean hain naturalateatzen zen bizilagunen zaintza edo, ez? Komunidadeak, herritarrak zaintze hori berriro pixkat aktibatzeko ideia horrekin martxan jarri genuen proiektu hau pixkat publiko komunitario formatuan, bai? Orduan, diagnostiko bat egin zen, herriko eragileekin, herriko hainbat zerbitzukin eta osasun zerbitzuakin bai, elkarlan bat sustatu zen, formakuntza eta sensibilizazio saio txikiak bai egin ziren, eta jada eskuartzea martxan dago, 25 pertsona daude eskuartzen momentu honetan, eta oin falta zaigu hankai garrantzitsuena, ez, dela komunidadea eta herria aktibatzea. Orduan, hasi dira herritar batzuk beren izena ematen, lehenengo elkarrizketak bai hasi dira, eta hoixe da helburua, ez, gu elkar zaintzea eta tartetxo bat hartzea gure egunerokotasunean ondokoa zaintzea, ez? Eta batzutan, ez, ematen du konpromezu hori hartzeak kenduko digula gure egunerokotasuneko denbora asko, baina azkenean bilatzen duguna da keinu txikiak itea ondokoa zaintzeko. Programaren helburuetako da zaintza sare publiko eta komunitario egitea. Hortan datza pixkat udalangan, familiangan ere ateatzia eta herritar bezala lantzia, ze eskaintzia dakau, ez? Askotan hori da galdera. Eta pixka hor, pertenentzia landu, ez? Eta komentat denogak egun bezala gure gizartean denbora pixkat eskas ibiltzen gea, baina gu bai esaten deuna da, azkenean hau izan berdula aldeuna egiten, eta horregatik
iten dugu lehenengo elkarrizketa bat presentatzen edo nahi dutenen pertsonantzat, eta ez behaiek karga bat bezala bizitzia, bai? Azkenean da, denok irabazten deu, denok gea herrian parte, eta azkenean gure helburutako bada hori, ez? Ze eskaintzea dakaten eta ze jasotzea dakaten, ez? Eta hor lantzen dana pertsonakin edo gu lantzen deuna, auzozain izan nahi duen pertsonakin da pixkat, niz eskaintzeakat, bastian ordu bete, aztian 3 ordu, 3 ordu. Nei guza ezaita hau konpartitu nahi dut. Eta bilatzen deuna da, karga bat bezala ez bizitzea, baizik eta, aportazio bat bezala, ez? Azkenean herritarra izateko eta herria eta komunitatea aktibatzeko. Bi motatako auzozainak egongo lirateke, eta lehenengoa adibidez izango litzateke dinamizatzailea izango litzakena, ez? Hau izango litzake herritar bat, non bere denboa eskaini nahi dien, taldekako ekintza bateri. Izan daiteke puntua egitea edo astean behin gelditzen naiz beraiekin eta egunkaria irakurtzeko, ez? Hori izango litzateke dinamizatzaileana, eta gero besteago zan auzozain banakakua. Banakakua azkenean izan daiteke, ni miren bezala nahi dut eskaini astean ordu bete daukat, orduan nahi dut gelditu pertsona hauekin bai kafe bat hartzeko edo pasiatzea joteko, ez? Azkenean denbora bat eskaini nahi diet banakako horretan egoteko. Banakako horretan egon daiteke ere ezin balin badet ordu bete hori eskaini edo denbora luze bat eskaini, ez azkenean nire inguruan ditudan pertsona horiei atentzioa jarri, ez? Izan daiteke azpiko bizilaguna, bere ohiturekin jarraitzen duen, aldaketa bat jarraitzen duen egitea. Ikusten balen bat zerbait aldatu dela, ez? Zaintza direkin jarriko nintzateke harremanetan, eta ikusiko genuke zer gertatu den, edo pixka bat egoera aztertuko genuke. Hartzu egiten diogu deialdia, ez? Azkenean animatzeko, komunitatea berriro aktibatzeko eta bakoitza bere aletxoa jartzera. Orain bai kulturara salto, Leitzan jokatu da, aurtengo Nafarroako bertsolari txapelketako 2. eta azken final laurdena. Eneko Laskozek irabazi du Leitzako saioa eta osatu dira final aurrekoetako 3 saioak, zeina bertsolarirekin. Azaroaren 4ean Altsasun, azaroaren 11ean Agoitzen eta azaroaren 19ean Lesakan jokatuko dira 3 saio horiek. Horietatik denetik 8 bertsolari sailkatuko dira abenduaren 2ko Iruñeko finalera. Oso ongi joan dira saioak, areto guztiak bete dira eta batez ere jendearengan gogo hori ikusi dugu, txapelketa hasteko eta txapelketako saioak gozatu alizateko gogo hori nabaritu dugu. Egia da ere final laurdenetan eta beti txapelketaren hasieran saioak beti izaten direla gora beratsuak, ibilbide eta mota askotako bertsolariek bat egiten dutelako saio beretan eta hori dela eta saio batzuk osoago ateratzen dira eta beste batzuk gora beratsuago, baina orokorrean esango nuke ederki joan dela fasea eta orainea final aurrekoekin ere gauza bera esan dezakegu. Antzeslanei dagokionez, kulturari segika atzoko proiektua sortu du Pezlimbo taldeak antzerkia landaremura eramanez.
Antzeslanak aipatuz, 2 urtez behin egiten den antzeslana da, Gentilen etorrera. Genti Baratza kultur elkarteak antolatzen du eta Jose Miel Barandiaranek bildutako mitologia hartu eta plazaratzea du helburu antzeslan gisa. Eskutan beritungo agertu zitzaien, benek zekien, Marimungo, zein diton, kobalontako, akearen xintasunen, hauzten ausartu diena. Jarraian, albistegiari amaierara joanez, Lide Hernandez, Lier taldeko abeslariarekin utziko zaituztegu. Ane Barrenetxea Subako abeslariarekin kolaboratzeko ideia sortu zen lehen urteko Durangoko azokatik. Bertan azokan ginala niri bapatean bururatu zitzaidan ja bagenekalako ideia aurten zer egingo genuen eta esan nun, sua bada talde bat aspaldian elkarrekin jo ez deguna askotan kointziditu eta alare ustet kodigoak partekatzen ditugula, antzeko estiloa jotzen ditugula eta ondo legoke pixkat gure arteko sinbiosi hori sustatzea edo behartzea, eta esan genuen, horretarako guaien gozan berarekin kolaboratzea. Eta holaxe izan zen, galdetu genion, eta oso ideia ona iruditu zitzaion. Lier, Ane Barrenetxearen laguntza izan du aurkeztutako azken abestian. Sua taldearen abeslariak eta Lide Hernandok beraien ahotsak elkartu dituzte hortzak izen hartu duen kantan. Amorrua, mehatxua eta hortzak erakustearen inguruan hitz egiten duen lana. Hori gure betiko amorrua edo pixkat gitarraren distortzioa eta kolpe, bateria kolpe fuerteak, nik uste frenetismoa hori delako abestiaren ezaugarri, de hecho, azten danetik ja oso frenetikoa da. Eta gero, Ane eta Bion arteko ahotsen harmonia nik uste oso ondo gelditu dela. Berak ahots finagoa daka, nik igual ez dakit nola deskribatu nire ahotsa egia esan, baina Bion ahotsak nik uste oso ondo funtzionatu duela. Lier taldearen ibilbidea 2015ean hasi zen. Urte hauetan zehar, 4 lan luze argitaratu dituzte. Hauts, tenpluak erre, hemen eren sugeak daude, eta hautsa zen helmuga. Hauei, Versus izeneko lan motza gehitu behar zaie oraingoan. Versus taldearen azkeneko lana izan daiteke. Izan ere, Lierreko kideek atsedenaldi bat hartuko dutela iragarri zuten irailean. Etenaldia egitea erabaki dugu azkenean 8 urtez egon garelako hor lanean, lan jota fuego eta ez degulako perspektiba hartzeko arnasik hartu ere egin. Orduan, gogoa genuen gelditu eta gainera gelditu noiz bueltatuko garen jakin gabe. Nik momentu honetan esango nuke baietz badugula intentzioa itzultzeko, baina inkognita bat da, eta horretarako hartzen dugu atsedenaldia. Ideia hori benetan ez dut mamitzen den jakiteko. Eta ikusi,
agian penaz erabakitzen dugu, listo, beste etapa baten gaude eta ez gera itzuliko. Orduan, horregatik ari gera pixkat, ez dakigula, etenaldi aurreko bolo hauek ez dakigu azkenak izango diren edo ez. Orduan, gomiatzen jendea etortzea, ze benetan, eta hau benetan da, ez da estrategia bat. Ez dakigu zer gertatuko den. Etenaldiragoa zela, hori badakigu. Ez dakigu urte bete, 2 urte barru itzuliko garen, edo ez garen itzuliko, orduan ez dakigu. Biraren kontzertuak martxora arte luzatuko dira. Ustaritze, Gernika, Innsbruck, Karlsruhe, Amurrio, Gasteiz edota Bilbon egongo dira besteak beste. Azkeneko kontzertua Donostian izango da, martxoaren 2an. Ondoren, taldeak atxeden hartuko du 9 urteko ibilbideari etena emanez. Azken albiste honekin, iritsi gara gurean gaur albistegiaren bukaerara. Hauek izan dira gurean gaur jasotakoak edo nola ere badakizue. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Leiotikan taldearen etorkizuna ginenean abestiarekin utziko zaituztegu. Ondo izan eta bihar arte.